etorri entzuleok, jakingo duzuen moduan, uztailaren batean Bilbotik abiatuko da urtengo turra, eta lehen hiru egunak, lehen hiru etapak, Euskal Herrietan lehiatuko dira. Aitzakia honekin, itzordua ailegatu bitartean, gurera gonbidatuko ditugu, turrean parte hartu eta zeresan eman duten hainbat Euskal Txirrindulari, horietako lehena gurekin dugu, Pasaitarra bera, Mikel Astarloza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Turra gorritzea, txirrindulari guztien ametsa da. Guztiena ez dakit, nerea bintzatala izan zen, eta zorionez ba behatzi alditan bertara joateko aukera izan nuen. 2003an hartu zenuen parte turrean lehenengoz, oker ez banago, bigarren geratu zinen gazte honenaren sarian, ez dakit nola gogoratzen duzun lehen turro hori, lehen une hori, ez dakit urduritasuna, errespetua, zer sentitzen duen batek? Ba oso berezi izan zen niretzat, azken finean aurreneko aldiak beti dira bereziak, nik uste, alor desorenetan, eta gurean ba turrean aurreneko aldiz parte hartzea oso berezia zen, gazte anintzen gaina, 23 urte 7 anintzen, eta zentzu horretan, hanka oso onarekin hasi nuen, Parisen 100. urte urrena zen gainera, eta ondo ibilita gainera, amaiera zeino behar manion aurreneko turro horri. Hor lehenengo egunean esaterako, zer pasatzen zaizu burutik edo nola bizitzen duzu? Kontziente nintzen, amets bat betetzen ari nintzela. Azken finean txiki-txikitatik amestu nuen turrean parte hartzearekin, eta argi dago amesten hasita, ez dakit turra irabazte izan daiteke amets bat, baina hori bai badakigu ia ezinezkoa dela, edo oso zaila dela behintzat, eta parte hartzearekin egia esan amets erreal bat edo lortzen nuela sentitzen nuen, eta saiatu nintzen gozatzen. Azken finean aurreneko unetik azkenera arte sufritu asko, baina gozatu ere gozatu nuen. Presiorik ez, ez? Esateko irabazteko presiorik ez, baina bai. Zinundik ere taldean gazteen hartako nintzen eta taldeak etzian horrela agindu berezirik eman, ez? Azken finean esperientzia hartzea nahi zuten eta etorkizun nahi behira pixka bat esperientzia hori pilatzen joatea, zergatik ez etorkizun batean turra lehiatzeko. Eta urte horretan bertan, Tour Down Under lasterketa ere irabazi zuenen, hasiera ezin hobea, profesionaletan. Hori da, aurreneko lasterketa izan zen, urtarrilean lehiatzen da Tour Down Underra, eta zerkapen nagusia irabazi nuen, etaparik irabazi gabe, egia esan beti izan naiz. Bai, berdin, maillotoria berdin emate duten naiz eta etaparik irabazi ez. Baina kontua da, hori, sailkapen nagusian denborarik onena lortu nuela ihesaldi bati esker, eta gero mendiko etapan maillot hori eustea lortu nuen, eta egia esan, palmaresa nolabete garaipenekin loditzen joateko, garaipen polita. Zu turra korritu duzu, eta ez hori bakarrik, 2007an 9. amaitu zenuen sailkapen nagusian, eta garaipen bat ere lortu zenuen 2009an, ondoren dopinagatik kendu dizutena, ondoren sartuko gara pixka horretan, turrean parte hartu eta maila oso onean gainera. Egia esan, beti pentsatu izan dut, edo pentsatu izan nuen, sailkapen nagusiek lehiatzeko doaiak banituela, ez? Errekuperazioa nahiko ona nuen, eta egunetik egunera oso ondo rekuperatzen nituen indarrak, eta zentzu horretan, 21 eguneko lasterketa handietan, ondo ibiltzeko doai garrantzitsuenetako bat baneukan, eta kontziente nintzen, turrean maila hobea eman alnuela, ez dakit egun bateko klasiko batean baino. Esan bezala, 2009an etapa garaipena, ondoren esan dugu, dopinagatik kendu zizutela, oker ez banago, Sandi Casar, berari eman diote etapa garaipen hori, ekarriko dugu gogora etapa garaipeneko momentura, eta kontatzen dugu zu pixka bat nola izan zen une hori. Ahí está ante los últimos 300 metros, en una S peligrosa, pero que ha sabido trazar bien. Mantiene aproximadamente 5 o 6 segundos de renta. Nadie le va a robar la victoria. Va a ganar Mikel. Ganó. Espectacular la victoria de Mikel. Esan bezala, 2019an izan zen, Euskadirekin etapa garaipena, dopinaren kontu alde batera utzita, nola gogoratzen duzu une hori? Oso oroitzapen gozoekin, ez? Azken finean etapa garaipen bat lortzea ere beti izan da, nire ametsa, turrean lasterketa handiena izanik, etapa garaipen batekin, ez dakit parte hartze bat borobiltzea, beti izan da jarraitzen nuen helburuetako bat, eta gogoratzen naiz, ihesaldi handi bat aurrera jo genuela lasterketa hasieran, Gran San Bernard mendatean gora, eta ez dakit 20-25 lagunez osaturiko ihesaldi hortatik, lauk egin genuen alde azkeneko mendatean, eta lau hoiekin aldapan beran indoala, azken 2 kilometroetan ihesaldi saiakera egin nuen, bakarrik alde egin nuen,
Eta bueno, ba ez dakit 5 edo 6 segundurekin sartu nintzen, ba hiruko horrekiko eta oso pozik egia esan, oso oroitzapen goxoa daukat. Nola ospatzen da etapa garaipen bat? Zuk azken momentu horretan bakarri zioa zela ikusita, etapa garaipen hortxe zen nola ikusita, no zer pasatzen zaizu burutik? Bueno, ba, eskerroneko hitzak, ez, gogoratzen naiz helmugara iritsi eta behin eta berriz eskerrik asko esaten ari nintzen, nire ibilbide guztian zehar lagundu ninduten guztiei, ez? Sentitzen nuen garaipena ez zela nirea bakarrik, baizik eta jende askorena zela eta jende asko horri pixkat transmititu nahi nion, benetan garaipen hori ez zela nirea bakarrik, baizik eta inguruko guztiena. Bueno, dena den esan dugu, ondoren etorri zela nolabait alde txarra, positiboaren kontua, Espainiako Txirrindularitza Federazioak ofizialki bi urteko zigorra jarri zizun eta etapa garaipen hori kendu. Hori izan da kaso zure ibilbideko momenturik gogorrena edo gogorrenetakoa? Bai, zalantzari gabe. Azken finean bueno, turrean nere kiroli ibilbideko momenturik onena bizi eta gutxira, etxera etorri. Eta hori xe, esan zidaten, dopinaren aurkako kontrol batean, turrasi aurreko kontrol batean positibo nintzela, eta ez neukala bi urtetan lehiatzeko aukerarik izango. Eta gero, bueno, garaipenak kentzearena niretzako egia esan anekdotikoa da, zen niretzat ni izan nintzen etapa garaipena, eta garaipena benetan ala bizi izan nuen, eta ala gordetzen dut gerora ere. Eta hortik aurrera, bueno, bi urteko zigorra bete behar izan nuen, nire helburua garbia zelako berriz ere tropelera bueltatzera eta berriz ere turrera bueltatzea. Azken finean, ez dakit, nolabait ere zor bat neukan turrarekiko edo turrak nerekiko ez dakit, eta bueno, zorionez, bueltatu ahal izan nintzen. Bueno, kontu esango dugu, helmugaren postoan gurutzatu zenuela, baina sailkapen nagusian 9. postuan ere imaitu zenuen, lehen esan dugu. Ez dakit zer ematen diozun garrantzia gehiago, etapa garaipen horri edo topa marrean bukatzeari, tur batean? Beti lagun artean eta aipatu izan dut, ez? Nik uste, zailtasun askoz ere gehiago daukala sailkapen nagusian 10 lehenengotan sailkatzea, azken finean egunero oso ondo ibili behar dagoelako eta ez daukazu despistatzerik, eta iruditzen zait, ez da kakotxen artean edo, meritu gehiago ere baduela, 10 lehenengotan sailkatzeak. Behin bakarri lortu nuen, bi urte lehenago, 2007, 9. izan nintzen, eta gerora, hoxe, 2009, garaipena lortu nuen, kontua da, garaipena, ez dakit, estasi momentu badela, eta benetan sekulako, ez dakit, olatua etortzen dela. Garaipena da, ez? Beste ez da garaipena topamarrean bukatu duzu, oso erregular izan zena maia honean egon zela, baina garaipen bat beti da, bueno, ez zuk esan duzuna, garaipen bat. Hori da, orduan, aukeratzen hasita, iruditzen zait, sailkapen nagusian, 10 lehenengotan sailkatzeak merito gehiago duela, baina aukeratzen hasita ni garaipena aukeratuko nuke bai. Bueno, Euskadiera aipatu dugu noski, zer esan Maria Lanjari buruz, zertzen hori? Bueno, izugarria, azken finean, bueno, herri oso bat sentitzea, batez ere Pirineotan, guri animatzen eta bultzatzen zaudela, egia esan izugarria zen, eta gaina esan beharra daukat, nire profesionaletako aurreneko 5 urtetan, talde frantses batean egin dituela, AGBR taldean, eta bertan nengoela ere, euskaldunen animoak berdin sentitzen dituela, naiz eta ni naranjaz ez jantzi. Eta nik uste horrek asko esaten duela euskaltzalegoari buruz. Ez delako beti, ez dakit euskaltel edo euskal herriko taldea animatu izan, baizik eta euskaldunak beti animatu izan dira. Eta atzerritarren inguruan ere berdin esan daiteke, ez? Azken finean txirrindularitzan aurrena bezala animatzen da azkena pasatzen den txirrindularia, izan zure herrikidea, izan beste herri batekoa edo beste talde batekoa. Bai, ze hori xe galditu behar nizun, ea, atzerriko kidek edo zure taldekidek edo garai hartan zer esaten zuten, Marea Larenia horri buruz? Egia esan, harritxota gelditzen ziren, ez? Egia da, afizioak herri askotan daudela, baina Euskal Herriko afizioak nik uste bitxikeri bat baldin badu da errespeto handiko zalea dela. Sekula ez dugu ikusi izan, ez dakit euskaldun bat txinuariaren parean bilutsik korrika edo mozorrotuta korrika edo oztopo bat izaten, ez, txinuariaren zat. Eta zentzu horretan nik uste zalegoa errespeto handikoa dela eta tropelean hori jakitea ere guretzako pozgarria zela. Bueno, bera ipatu duzu Pirineoetan batez ere ez, baina esan behar da, euskal zaletuak edozein lasterketetan agertzen direla antarteko, zu turreaz haratago ere ibilizara, eta pentsatzen dut toki guztietan munduan zehar ere hor topatzen dituzula, ikurriñak, gamiseta larainak eta honelakoak. Telebistaz askotan ikusi izan ditugu, giroan edo klasiko handietan ikurriñak, baina tira, pixkat urrutigagora joan da, eta agian telebista ikusi ez den tokietan ere, ez dakit, Txinan edo Australian ere, askotan gerturietu izan zaizkigu euskaldunak,
ba, bueno, kasualitatez, oporretan lanean edo den alakoarekin bertan dauden euskaldunak, ba, beti inguratu izan dira, ba, ba, euskal txirrindularien gana, eta gizan poza, ematen du etxetik hain urrutira, ba, herrikideak topatzea. Bueno, hain justu, Euskaltel Euskadi izan zen berriro kontratatu zituen, zintuena, behin zigorra amaituta, 2012an, berriz Turrian gorritzeko aukeratu izan zen, baina seigarrenetan bat tamalez, okerrezpanago, pilaketan handi baten eroriko izan zenuen, eskuineko kondo hautsi, zin etapa amaitu, honek akaso baldintzatu zuen nolabait zure etorkizuna, batez ere psikologikoki, moralki. Bai, zalantzari gabe hori ere oso oso kolpea handi izan zen, kirol ibilbidean orokorreanik, bueno, zorioneko sentitu izan naiz, ba lesio larririk eta ez dudalako izan, eroriko larririk ez dut izan, ez zurrik ere ez dut hautsi, baina tira, ba, bi urteko zigorra jaso eta gero, turrera bueltatzea zen ere, ez dakit, lehentasuna, eta bueltatu, eta orduntxe. Ba, turrean erori, ukalondoa, bueno, okertu nuen, eta igeltxoarekin etorri behar izan nuen etxera, eta turra utzi behar izan dudan aldi bakarra horixe izan da, ez hain zuzen ere, ba, gogo gehien neukan urte hura, eta bai egizan, bueno, gerora, ba, ez dakit, txiste asko egin izan ditut horren inguruan, baina momentuan egizan mina hondiarekin bizi izan nuen. Kolpea gehien bat pentsatzen dut psikologikoa, fisikoaz gain. Bai, fisikoa etzen hain, bueno, larria. Ba, ukalondo okertu nuen eta igeltxoa hilabete zeuki nuen, baina esan diezazuket, ba, ez dakit, bi edo irugunetara arrabola egiten ari nintzela igeltxoarekin, orduan, esan daiteke ere, etzela beste munduko eroriko izan, baina bai, ba, hoxe, azken finean, moralki, ba, turra utzi behar izatea, gero Espainiako bueltara joan nintzen handik hilabete terdira, baina etzen berdina. Ni turrera joan nahi nuen, eta ba, ez psikologikoa ere, ez, bueltan egotea, bueno, ba, bada zerbait, baina turrean egon nahi izate hori gainera bi urteko zigorraren ostean, ez, ba, ez da sari bera. Hori da, inundik ere. Bueno, elkarrezketa honen helburuetako bada, pixka turra barrutik ezagutzea, txirindularien artean, ba, zer giro dagoen turrean, eta redaziotik pasagara ere, eta hoxe, ba, Garazi Kastaino lankideak luzatzen digun galdera. Kaixo, Mikel. Kasu honetan nire galderak kuriositatearekin lotura handiagoa du. Jakin nahiko nuke ea behin karrerak amaitzen direnean, ba bueno, taldekideen artean elkarbizitzarik ba ote den, hotelean edo otorduak egiten dituzuen ta bueno, finean ea saltxarik izaten den. Ba asko, elkarbizitza izugarria dago, pentsatu etapak 5 edo 6 ordu irauten dituela, baina gainontzeko 16-18 orduetan, ba taldekidea inguruetuta egoten gara eta pamaitu autobusean iseri, merienda, dutxare autobusean izaten genuen eta hotelera bidean, ba taldekideekin etaparen nondik norakoak kontatzen joaten ginen, gero logelan ere beti binaka egoten ginen, orduan, beti taldekide berdinarekin egiten da. Beti berdinarekin. Beti berdinarekin baino tur osoa berdinarekin. Ados, bai. Lasterketa bakoitza. Hori da. Eta taldeak aukeratzen zituen, bikoteak bai taldeak egiten zituen, bai izaeraren baitan eta lorduaren baitan eta bueno, pixkat ohitura ezberdinen baitan. Eta niri, 2009ko turrean Egoi Martinezekin egin nuen logela, eta egia esan, oroitzapen izugarri onak ditugu, elkarrekin askotan gogoratzen ditugu, bera gainera mendiko sariaren lider ere joan zen urte hartan, eta sekulako turra egin genuen, eta harremana izugarrizkoa, ez berekin bakarrik baizik eta talde osoarekin. Eta hor, esaterako zuk aipatu duzu, ez 6 ordu txirrindan, egunero hiru astez, hor ere burutik gauza asko pasa behar dira, ez egit, 5-6 orduko etapa batean, akaso mendiko etapa batean ez, entretenitu godelako, baina etapa lauak, luzeak, 200 kilometro, zer pasatzen zaizu burutik? Bueno, normalean lasterketarekin lotutako kontuak izaten dira buruan, ze ez daukazu burua gehiegi urruntzerik, azken finean edozen momentutan erorikoak egon daitezke, ez dakit, ibilbidean zehar ere, traba edo mendate ezberdinak egon daitezke, eta zentzu horretan, komenigarri izaten zen, 5-6 orduetan kontzentratuta jutea, eta ahalik eta gutxien despistatzea, edo burua beste nunbait eramatea. Hortik aurrera bai, behin etapa amaituta ni behintzat gustoko nuen bestelako kontu eta hitz egitea eta pixkat, bai, lagun artean bestelako gaiak aipatzeaz. Bueno, turrak irauten duen hiru astetan zer da onena eta zer da okerrena esango zenuke? Onena, nik uste onena dela turrean parte hartzen ari zaren horretaz disfrutatzea. Azken finean urte osoan zeharreko prestaketa horri bideratuta joaten da normalean. Eta ume-umetatik izandako ametsak, pixkat urruntza bideratuta joten ziren, orduan momentua disfrutatu ezean, alperrik aizea, ez? Gero azkar pasatzen diren 21 egunak dira. Eta txarrena, nik esango nuke rutina, ez? Askotan aipatzen da txirrindularitza oso gogorra dela, baina tira, fisikoki gogorra bada, baina hori egiteko prestatua dago txirrindularia. Baina niri bitxia da ere oso gogorra egiten zitzaidan egunero txandal berdina jartzea, galtzerdi berdina jaztea,
bueno, ohitura berdinak, ez? Egunero berdinak osaltzen genuen, berdina bazkaltzen genuen, biziketa gainean ere abitamentoa berdina izaten zen egunero, eta rutina horrek, 21 egunez, berdina egite hori, egizan, neri oso nekagarri egiten zitzaidan. Bueno, alde hona aipatu duzu, disfrutatze hori ez, hori ez dago askoren eskuetan, esaterako txirindulan iretzan akaso, 21 egun dira, epe luzeago bada, baina beste kirol batzuetan, esaterako final batera iristen denak, akaso final hori ez du gozatzen ondoren, eta hori pena da, ez? Prozesu horretaz eta sari horretaz ez gozatzea hori ere garrantzitsua. Zalantzari gabe, azken finean prozesuaz gozatzen ez bada, gero zaila da momentuaz gozatzea, eta askotan helburuak ere ez dira betetzen. Helburuak nahiko exigenteak izaten dira goi mailako kirolan eta prozesuaz disfrutatu ezean, gero saridik ez badago ez da egiten galtze sentsazioa, ez? Bai. Bueno, gero ere, badaki gutxi txirrindularitza oso demandantea dela, entrenamendu luzeak egunero, oso sakrifikatua. Zer da okerragoa? Presio psikologikoa edo fisikoa? Psikologikoa. Niretzat behintzat zalantzari gabe psikologikoa bai. Fisikoari nik uste aurre egiteko pres gaudela, esaten duan bezala azken finean, bueno, egin eta kitxo, ez da, bost orduz pedalei topen berba zaio, ematen zaio, eta listo, baina pentsatzea hurrengo unean berriz ere bost orduz topera eragin behar zaiola, eta hurrengoan berriz ere, eta nik uste presio hori gero tropelean ondo kokatzearena, erorikoak ekitearena, psikologikoki nik esango nuke fisikoki baino gogorragoa dela eta bada zerbait. Baize, garo, gero ez, mendiko etapetan eta beti, bueno, tentsioak aso gehiago egongo da, baina gaur egun etapa lauetan eta ere hor kokapenak asekulako garantzia du, batez ere erorikoak eta tartean izaten direlako, eta hor ere ez dago deskantzatzeko, burua deskantzatzeko bainako astirik, ez? Ba, esan diezazuket gainera, mendia iristeko irrikitan egoten ginela horrexegatik. Horreneko asteko tensioa oso gogorra zelako psikologikoki, erorikoak oso zaila da tur bat erori gabe egitea. Normalean etapa batean ez bada beste batean, erorketan batek harrapatzen zaitu. Eta zortea, ez baduzu minik hartzen edo ez baduzu austurarik. Baino egia da, lehenengo astea pasatakoan eta behin mendia iritsitakoan, naiz eta fisikoki gogorragoa izan, mendatea handi horiek igotzea, psikologikoki desente erresagoa zen tensioa asko jaisten zelako tropelean. Bueno, turra korritu duzu, edizio ezberdinetan, esan dugu, ardura ezberdinak izan dituzu okerrez banago, izan zela liderra, baita gregario ere, zerekin geratzen zara? Bueno, bakoitzak badu bere alde ona, ez? Lider zarenean, danak zuretzat ari dira lanean, eta etekina denona izan arren, edo saria denona izan arren, benetan irabazten duena bakarra da, eta besok altxatzen bai? Dit. Baita ere. Bai. Baina tira, badu bere alde ona, ez? Saria edo besok altxatzen dituena, zu izatea. Lana egin behar izan nuenean ere, egia esan, bere alde ona hori zuen, ez? Presiorik gabe edo presio askoz ere gutxiagorekin aritzen zinela, eta ni gainera normalean lanerako egokitzen zitzaidan azkenetako langilea izatea, ez fiskator jerarkia moduko bat ezartzen da bileran edo lasterketa hasi aurretik, eta esango dugu bat txinori aulenak edo egite dutela lan hasieran eta geroz eta indartsuago izan, orduan eta beranduago egiten duzu lan. Eta zentzu horretan lanik erresena beti bukaerako izaten da, ez? Kilometro gutxiagoko lana izaten delako, eta zentzu horretan, esan behar dago gainera, hasiera-hasieratik lanean jarduten direnak, eta telebistaz azaltzen ez direnak, direla askotan meritu gehien dutenak. Bueno, turreko zure esperientzia pixka bat errepasatu dugu, baina noski Mikel, turrera iristeko lan asko egin behar da, eta ez dakit, zu nola sartu zinen txirindularitza, nola hasi zen dena? Bueno, maika urterekin hasi nintzen bizikletaz, eta beti aipatzen dut, hor futbolean ez nintzela bat ere abila, eta zorionez, futbolean abila ez izanagatik, beste kirol bat probatzeko aukera, pasatu zitzaidan burutik. Eta hasieran arraunlari izan nahi nuen, aita arraunlaria izandakoa da San Pedron, eta nik aita bezala arraunlari izan nahi nuen, baina gaztegia nintzen aitzaki horrekin, baitak debekatu egintzian arraunean 11 urterekin hastea, orduan arekin haserretu, eta bizikleta hartu nuen. Amaren aldetik aitona eta osabak eta lengusuk eta banituen txirulariak, eta haserrealdi batetik, hasi zen ere txirulari ibilaldia, eta bueno, pentsa ze ibilera gero. Luzea bintzat. Horixe galditu behar nintzun, ze irakurri dudanez, hori arraunean, futbolean, pilotan ere ibiltze omen ziren, eta beha zergatik txirindularitza, aserre batetik etorri zaizu. Hala da. Betarako bidea. Bueno, profesionaletarako jauzia okerazpanako 2002an, esan duzulen, AGBR taldearekin, afizionatu maia oso nahi mantzenuen gainera, nola gogoratzen duzu jauzi hori, profesionaletarako jauzia?
Ba, egia esan, oso oroitzapen goxoa dukat horren inguruan. Lau urte eman dituen afizionatu mailan, eta bueno, aurreneko bi urteak Hernaniko Kaiku taldean aritu nintzen, etxetik hartu eta pixkat erosotasuna bilatzen. Zoritxarrez taldea desagertu egin zen, eta orduan Banestora joan nintzen, Iruñara, ba, talde profesionalaren bigarren taldera edo. Eta han, ba, bueno, pixkat ja profesionetara pasatzeko ametsarekin edo helburuarekin aritu nintzen. Eta zoritxarrez zer eta bigarren talde hori desagertarazti zuten. Ba aurrekontuak etzuelako ematen edo auta beste, ba kontua da talde hori ere desagertu egintzela eta hortik ba Euskalteleko bigarren taldera jo behar izan nuen. Eta horre talde horretan nengoela, ba zer eta Euskalteleko aukera izan beharrean, ba pixka logikoena zirudiena, ba AGBR taldera joateko aukera izan nuen, ere lengusuarekin Inigo Txaurri hau, txinloaria zen ere bai. Eta bueno, ba bitxia da, ez? Bigarren Banestoko bigarren taldetik Euskalteleko bigarren taldera eta gero ba Euskaltelera joan beharrean AGBR-era, Frantzira. Eta oso oroitzapen ona daukat, ba 5 urte zegon nintzen gainera bertan. Hizkuntza berri bat ikasi nuen, kultura berri bat iriki zitzaidan, ez? Parez pare eta egia esan, ba bueno, laguna handiak egin dituen bertan. Bueno, errepidean ez ezik pistan ere ibili zara. Nola aukeratzen da hori? Emaitzen arabera edo gustuaren arabera edo bueno, gazte mailan ziklokrosa, pista, errepidea denetik egiten nuen, biziketan ibiltzen nuen gustoko. Egia da, ba bueno, hobekien errepidean ibiltzen nintzela eta nolabait ere gure eredua ba errepidean zegoela, ez? Ziklokrosean eta pistan ba etzen komunikabide aldetik jarraipen handiegirik egiten eta askotan ba ikusten dugun ura izan nahi dugu eta zentzu horretan ba garbi neukan nik errepideko txinola izan nahi nuela. Baino al nuen guztia luzatu nuen nere ibilia pistan batez ere eta bueno munduko txapelketak eta korritu nituen eta bueno nahiko egia esan nahiko ondo ematen zitzaidan eta bueno momentu batean bai erabaki behar izan nuela bat edo beste eta errepidaren alde nuen. Bueno, lehentxeago aipatu dugu, asko entrenatu beharra dagoela txirindular izateko bai alabai. Gazteetan nola uztartzen zenuen hau, aixia eta txirindula izateko, esaterako Sanperoko festa bai dira, ez? Bai, no bilatzen da horeka. Eta zoritxarre San Pedroko festak beti turraren atarian izaten ziren, ekaina bukaeran, izaten dira. Orduan, ba nire gaztaroan, ba ez nuen herriko festarik gozatzeko aukera izan. Baina tira, ba, lehentasuna txinolari izatea zen, eta egia da, ba, ez zela erresa, azken finean, kuadrilako danak parrandan egotea, eta nik, ba, askotan, ba, beste nunbaitera jotzen nuen, ba, herrian, ia lo egiteko aukerarik etzegoelako, eta gurasoen etxetik alde egin behar izaten nuen. Tentazioa saiesteko ere, bai, igual, ez? Baita ere. Eta, bueno, ba, ez da erresa, azken finean gaztea zarenean, ba lagunek egite duten hori egin nahi duzu. Baina tira, banituen ere txirindularia ziren lagunak, eta hor izaten nuen, ba, pixka denboraldian zehar txirindulariekin denbora gehiago pasatzen nuen, eta gero oporraldian, ba, koarrilakoekin, eurek urte guztian egin zutena, ba, nire hilabete bakarren egin behar. Bueno, gero ere, akaso zure kasuan ez, basan duzulako turraren atarian zirela, ez, baina aixia ere garrantzitsua da, ez, kirolari profesional batentzat, batez ere oreka mentala, psikologikoa mantentzeko. Zalantzari gabe, azken finean, gustoko afizioak, bueno, mantentzea garrantzitsua dela. Ba, esatezu bezala, osasun buruko osasuna ba behar bezala egon dadin, baina egia da ba txirindularitzak zentzu horretan muga asko ezartzen zituela, ba denboraldia urtarrilean hasi eta urri arteko izaten delako eta gero oporraldia baila bete eskasekoa. Orduan egia da ba aisialdirako tarte oso txikia gelditzen zela. Bueno, orain baduzu ez da tarterik herriko festetan izateko. Orain zalantzai gabe. ondo. Bueno, gaur egun txirindularitza profesionala utzia duzu, baina ez zara txirindularitzatik urrundu, gerazpanago. Ez, Txirrindor izeneko kirolgune bat ireki nuen, ba, bueno, orain urte batzuk badirela, eta bertan ba, prestakuntza fisikoa, biomekanika, dietista zerbitzua, masajista, eta orain gutxi kirol psikologo ere txertatu dugu. Eta, bueno, berdina jarretzen dugu, azken finean bizikletan igoa be horrengoan, baina, bueno, pixka txilorei laguntzen eta zerbitzu ez berdinak eskaintzen. Bueno, pixka bat berriz ere zure ibilbidera itzuliz, turra zaratago ere, aritu zara maia honean lehen aipatu dugu, Tour Down Under, eta, bueno, beste inbala asterketa, nondik dituzu oroitzapenik gozoenak? Ba, nire txirindularitza ibilaldia bitan banatuko nuke. Batetik gazte mailan egin dituen 12 urteetan aurrena Donostiako talde baten aritu nintzen, gero ba Hernanin, Iruñan eta Bilboko beste taldeetan eta 12 urte hoietan profesional izan arteko horietan izugarri gozatu nuen, esperientzia oso onak izan dituen, eta batez ere lagun asko egin dituen. Talde ezberdinetan, oraindik ere, harreman handia mantentzen duen lagunak egin dituen.
Eta gero, profesional mailan, ba, egia da, ba, beste erabatera hartu beharra dagoela, ez? Nolabait ere txinolaritza, ez dut serioago izango, ze gazte mailan ere egia da, ba, ba, gauzak behar bezala egiten genituela, baina agian profesional izan gabe. Mm-hmm. Eta gero profesionaletan, ba, egia da, ba, bueno, pixkat errendimendua lehen etxita, ba, ba, presio gehiago jasaten genuela, baina hortik ere, ba, ez dakit, lagun izugarriak egin nituen, bai AGBR-en zein batez ere Euskaltelen, eta Euskaltelen batez ere, ba, berriz ere gazte mailan arerio izandako hoiek taldekide izatera pasatu claro. ziren, eta hori esan oso oso gauza politia izan zen. Mm-hmm. Bueno, azkenean baina, 2013an erretiratu zine, Pekingo turaren ondoren, egoistu, Euskaltel Euskadi ere desagerrarazi zen urtea, erabaki zaia izan zen, dagoeneko aurreikusita zenuen, nola joan zen hori? Ba, beti aipatu izan dut, erabaki oso oso erresa izan zela. Ze, taldeak jarraitu izan balu, ziuraski jarraitu egingo nuen, eta, eta ni gainera jarraitzeko gogoan neukan, kontua da, ba, ez neukala eskaintza honik, ba, turrera bueltatzeko eskaintzarik ez nuela. Orduan, bigarren mailako lasterketak lehiatzeko gogorik ez nuen. Eta Euskaltel desagertuta, eta pixka lehenengo mailan jarraitzeko aukera hori izan gabe, nik arbi neukan ez nuela txirunali izan nahi. Orduan, esan daiteke, ba, Euskaltelen desagertarazpenak garbi utzi zidala bidea eta erabaki arrestu zidala nolabait Euskaltel desagertu zen eta Mikel Astarrozak ere bertan utzi zuen profesional izateari. Eta nola gogoratzen duzu Euskaltel Euskadiren desagertze hau edo ez dakit pentsatu dut sekulako pena izango zela zuen zuntzako ere. Bai, bai, izugarrizkoa, azken finean horrelako proiektuak loratzea oso zaila da. Azkenean bueno, esfortzu handia egin behar da zentzu guztietan eta bueno, gero desagertu tarazi eta gero, berriz ere bueltan jartzea, domartxan jartzea, ba, ikusten ari gara zenbat urte pasatu diren, honezkero amar, eta oraindik ere, taldea ez da lehenengo mailara iritsi, ez dokago Euskal talderik bueltur mailan, eta kontuak ateratzen hasita, ba, Euskaldunon parte hartzeak ere bera egindu, eta geroz eta, bueno, maila bajuago dokagula esan daiteke, batez ere, ba, lehenengo mailako talderik ez dokagulako. Bueno, aipatu duzu lehen, Txirindor enpresa, hor, ari zara buru belarri, dena den, esan dira denez mitzat, podcast gintzan ere aritzen zarela. Bai, horrein dela gutxi. Zer den hau, ze izen duen edo ze jorratzen dituzuen, ze gai jorratzen dituzuen edo? Bueno, ba, egia esan, lagun artean aterazen edo lankideekin aterazen gaia. Ba, txantxa moduan, podcastak entzun zalea naiz, eta, eta batez ere, ba, txirrindularitzaren ingurukoak entzuten ditut. Eta faltan somatu nuen euskeraz etzegoela horrelako produkturik eta esan nuen, bueno, ba, guk ere ez dakit euskarari eta Euskal Herriari horrelako zaletasuna egonda, ba, ba zergatik ez diogu horrelako zerbait eskainiko ez dakit entzuleari edo txuneri zaleari. Eta alaxe hasi ginen, astero ezpada, ba, bueno, bi edo hiru astean behin elkarrizketa bat egiten diogu txirrindularitzarekin lotutako ba, bueno, personai desberdinari eta hortxe dauzkagu zintzilik sarean. Edo zein esparrutakoa izan daiteke, txirrindulari hoia, edo, ustakit, edo beste ofizio bat duena, edo... Bai, txirrindularitzaren lotuta noski. Orain arte, ba, patxibilari egin diogu, uh-huh. Dibes, Movistarreko rendimendu arduradunari, Arritxu Iribarri, Euskal Herriko esatari bezala, Ane Santeste bani, emakumezko txirrindulari bezala, bueno, ba, pixka saiatzen gara, figura desberdinak ekartzen, ba, bueno, txirrindularitzan inguruko ikuspegi desberdinak jorratzeko. Bueno, eta pixka bat, gaur egungo txirrindularitzara etorrita, bueno, altzortxo bat aldatu da, edo dezente, zuk esango diguzu, ez dakit zertan evoluzionatu duen, zertan aldatu den gehien zure ikuspuntuti behintzat txirrindularitza, goi mailakoa behintzat. Ba, nik esango nuke, oraindik ere gehixeago profesionalizatu dela, ez? Nire garaian, egia da, ba, horretarako bizikinela, buru belarri, ba, esfortzu guztiak egiten genituela, ba, alik eta txirrindulari onenak izateko, baina gero aisialdirako denbora gutxi bazen ere bageneukan. Gaur egun esango nuke ia aisialdirik ez dutela, nire garaian txirrindulari izatea baino gogorragoa da gaur egun txirrindulari izatea. Lasterketatik lasterketara etxeak egonaldiak egin ordez, ba altuerako entrenamenduak eta taldeko egonaldiak egite dituzte eta zentzu horretan inbiri gutxi ematen jate, ze benetan gaur egun niri behintzat oso gorra irutza txirrindulari baten bizitza. Hor askotan aipatzen da, bueno, txirrindularitzan edo edozein kiroletan, zure gertukoenekin egoteko aukera hori ez dagoela normalean, lehiatzen zaudenean edo dena delakoan. Kasu honetan zuk aipatu duzu moduan, lasterketa dira, baina lasterketa zaparte ere, bueno, ba, joan martzara entrenatzera, lansaiok egitera, bueno, altuerara, esan nahi dut, familiarekin egoteko tarte gutxi dago. Zuk non ikusten duzu oreka? Nola neurtu behar dago? Nik uste norberan arabera. Nire garaian ere gogoratzen naiz, guk turra amaitu eta etxera etortzeko herrikitan egoten ginela. Eta bazegoen txirrindulari ezagun bat, Vyacheslav Ekimov,
arek joku olimpiko batzuk prestatzeko turretik zuzenean joku olimpikoak hilabete barru izango ziren tokira joan zela. Eta nik ez nuen ulertzen esaten nola daiteke, turrean horrelako egonaldi luze bat egin eta gero, etxera joan beharrean, zuzenean joku olimpikoak izango diren eremura gerturatzea, ez? Batira, berak aizen hori egiteko, nik garbi daukat ez nintzakela gai izango hori egiteko. Bueno, alde honak eta txarrak izango ditu noski gaur egungo txirindularitzak. Ez dakit, zer ikusten diozun txarra, zer ikusten diozun ona gaur egungoari? Bueno, txarra, esan dudan bezala, txirindulariak daraman bizimodua, ez? Esango dugu gure garaian gogorra zela, baina gaur egun zentzu guztietan profesionalizatu da, edo kompetitibotasun oraindik ere handiagoa dago, aurrekontuak askoz ere handiagoa dira, eta pixkat globalizazio horrek areagotu egin du dena. Eta alde ona esango nuke ikuskizuna. Nik uste orain txirrindulari gazteak gure garaian baino ez dakit ausartagoak edo oldarkorragoak edo direla eta batez ere ez dakit gaur egun lasterketa buruan ibiltzen diren ezagunenak, ez? Van der Poel, Van Aert, Alaphilippe, Ebene Poel oso txirrindulari ausartak direla eta horrek ikusgarritasun izugarri ematen dio. Bueno, duela gutxi izan dugu giroa, jarrituko zuen, seguraski, eta horre ere, polemika pixka bat izan dugu, etapa laburtu zuten, kondizio meteorologikoengatik. Polemika izan da, egingarria zela, etzela egingarria, txirindulariak ezoteari diren hemen ahultzen, edo, zein da zure iritzia, zure ikuspuntua hemen? Mani garbi daukat, normalean mintzat txirindularien alde posizionatzen naiz, eta mikro batetik oso erresa da, esatea, baldintzak onak zirela, eta lehiatu behar zirela, eta bar, baina tira, nik behintzat, irutzen zait, errespetu gehiago sortiegula txirrindulariei, eta eurek erabakitzen badute lehiatzeko baldintzak ez direla egokiak, ni behintzat, bestelako informaziorik eduki gabe, printzipioz beraiekin posizionatzen naiz, eta irutzen zait, nolabait ere arautu gabe dagoen arrazoiengatik, horrelako erabakiak hartu behar direla, aurrera edo atzera, baina momentuz behintzat nintxin horien alde ingo dut. Bueno, kontuan izan da gainera, urtengo giroa bereziki gogorra izan dela. Ikuskizun aldetik akaso ez da izan beste urtetakoa, alde batetik eguraldiagatik, ez? Sekulako eguraldi txarra izan dute, eroriko asko gondira, COVID-a ere izan da tartean, horrek ere apaldu du, nolabait giroa. Bai, zalantzari gabe giroan, udaberri izanik, egia da eguraldia normalean ez dela oso ona izaten, bizietan ibiltzeko behintzat, eta aurtengoan bereziki txarra izan dela esango nuke, ez? Uri asko egiteak erorikoak ekartzen ditu, erorikoak egonezkero gorputz asko minduta egoten dira tropelean, eta argi dago horrelako baldintzetan beti ere ez dakit eguraldiari naitzakian etapa bat bertan bera gelditzea erresagoa dela tropel erdia minduta dagoenean. Hori da. Bueno, balen entzun dugu, Naiz Irratiko redakzioko kazetari baten galdera, eta badator beste galdera bat, hauxe, Aitor Agirrezabalarena, giroarekin badauka zer ikusia. Beno, Mikel, hemen da nire galdera. Txirrindularitzaren urrezko aro batez, ez, asko idatzi eta hitz egin da azken hilabete hauetan, eta aldiz, duela gutxi amaitutako giroa izan da, nik uste aspaldiko aspergarriena, ez? Horregatik galdetu nahi nizuke, hainbeste aldatu den txirrindularitza edo urrezko aro hori soilik hiru lau txirrindulariren baitan dagoen. Bueno, egia da, giro aspergarria izan dela, ni ere ikusle bezala halaxe bizi izan dut. Kontua da, besteak beste, Ebene Poelek lasterketa utzi zuela. Nik gainera ez dut oso ondo ulertzen, zergatik utzi zuen. Polemika izan da, ez? Azkenean antolakuntzak ez du behartzen bat lasterketa uztera, hori taldearen eta norberaren erabakia da, eta izan da pixka bat zalantza sortu duena. Hori da, orduan, hortik abia puntu hori hartuta, argi dago, ez dakit, erlojupeko irabazik utxigatik baldin bada ere, eta maillota arrosa soinean izan da, lasterketa uztea, nahi bitxiak inzitzaidan. Eta gero bestetik, parekietasun izugarria zegoen gainontzeko lehiakideen artean. Batez ere Roglic eta Thomasen artean ikusi genuen, bi segundutan zeudela, mendiko etaparik gogorrenean ere, naiz eta gero erlojupekoan Roglicek astindu polit bat eman zuen eta garaipena lortu zuen. Baina egia da, tira, gauza bat dela eta bestea dela, ez dela girorik ikusgarriena izan, eta espero ezagun berriz ere ikusgarritasun handi hori bueltatzea. Bueno, berak aipatzen denaren arira, ez, hortxe daude, Pogacar, Vinegar, Ebene Poel, ez, berak esan duen moduan, ez, hiruzpalau txirindulari, ora, gehien bat destakatzen dutena besteen gainetik, zu guzti duzu, orokorrean igo dela txirindularien maila, edo bai direla, horrelako kasutxoak, ikuskizuna maten ari direnak.
Nik uste txinuari hoien maila izugarria dela. Zaila da, garai desberdinetako txirindulariak konparatzea, ez? Askotan, ez dakit, denborak begiratzen dira. Ez, garai batean, ez dakit zenbat denboran igotzuten mendate hau, eta orain berriz halako denboran igotzen dute, bai, kontua da, bizikletak ere evoluzio izan duela, errepideak ere evoluzio izan duela, ez dela berdina, ba ez dakit, lasterketa hasieran kilometrok mantxo egitea edo azkar egitea, orduan, konparaketak garai desberdinen artean egitera ni bintzat ez naiz ausartzen. Egia da, gaur egungo txirrindulariak oso oso ausartak direla, eta askotan nik ere ausartegiak iruditzen zaizkit, ez? Askotan hain urrutitik joga bere irabazteko aukera aukita, ba, ni bintzat, pixka gehiago itxengo nuke igual bukaera alderago, bai. Garaipena ziurtatze aldera. Baina tira, kontu, ba, ikusgarria badela hori ziur. Bai, ikusten ari gara, ez dakit, Van der Poel, Van Aert, Pogacar ere, ba, 50 km, 80 km faltan, hortxe ateratzen dira, eta, bueno, oldarkorra bintza bari da, eta alde batetik eskertzen da, ikuskizun aldeti bintzat. Bueno, eta gure euskal txirindulari erreparatuz, egun honetan, bueno, baditugu Mikel Landa, Peio Bilbao, Izagirre Anaia, Castro Viejo, Fraile, beste asko utziko ditu taipatu gabe, nola ikusten dituzu gureak, nola ikusten dituzu euskal txirindularitza batez ere goi mailan? Bueno, ba, iruditzen zait, orain maila onenean dauden Peio Bilbao, Izagirre Bianaiak, Mikel Landa bera, horiek direla azken finean, gure euskaltelen, aurreko euskaltelen zeuden txinori gazteenak, horiek ziren hasi berriak, eta horiek honezkero, ba, 10 urteko ibilaldia egin dute, oso maila ona ematen ari dira lasterketa guztietan, baina hoien atzetik, ba, iruditzen zait, utxune bat ere etorriko dela, egia da, txinori gazteak badaudela, ba, Aleix Aranburu bezala, ba, maila izugarri ematen ari direnak, baina ez zait iruditzen hainbeste izango direnik, ez? Gure garaian, ba, 20 edo 25 euskaldun aritzen ginen turrean, besteak beste, ba, euskalteleko 9 euskalduna ginelako, eta gero gainontzeko talde atzerritarretan ere, bazeudelako euskaldun gehiago, eta gaur egun, ba, euskalteleko 9 hoiek kendu ezkero, ba, argi dago, euskaldun askorik ez dagoela lasterketetan, eta azken finean, ba, lehenengo mailan talderik ez eukitzeak, ba, horixe dakar, ez? Lehenengo mailan txinuari gutxiago izatera pasatzen garela. Bai, gainera, Peio Bilbao beste gizem bat urte izango ditu, baina Mikel Landak baditu bereak, Izagirre Anaiak ere badituzte bereak, esan nahi dut, zuk esan duzu, hauek erretiratzen diren orduan, badaude batzuk, baina akaso ez hautagai nagusi izateko, de top 5, top 10 batean lehiatzeko hainako txirindulariak, ez da? Bai, nik uste askotan kalitatea kantitatearekin lotuta dagoela, ez? Eta txirindulari asko dituen herri batetik, ba, segurazki onak ere desente izango dira, gero egia da, ba, ez dakit, Esloveniaren kasuan adibidez, ez da hain txinuari profesional pila dituen herri bat, baina gero, Pogacar eta Roglic dauzka horre, bueno, errekide nabarmenen bezala, ez, baina egia da, ba, bueno, beti ere geroz eta kantitatea handiagoa izan, orduan eta kalitatea handiagoa izatea normalena dela. Eta hor noski, Arrobiaren garrantzia, urten ere polemika izan da hemen Euskal Herrian, ez, ba, hainbat beko kategorietako hainbat lasterketa, geratu dirako, ia korritu gabe, ba, ez delako baldintza ekonomiko edo bueno, beraien hitzetan, ez? Gero ikusten da turra ekartzeko arazorik ez dagoela, baina beko kategoria hauetaz edo hauekin apustu egiteko orduan, bai, ez dakit zein den zure iritzia, nola ikusten duzun gaur egungo Arrobia. Bueno, ba, horixe, ez? Azken finean turra ekartzeko sekulako aurrekontua egon badagoela eta halaxe egin dute, baina gero gazte mailan edo lasterketa herrikoiak zaintzeko, ba ez dakit, ez dago inolako baliabiderik, ez ekonomikorik, ez bestelakorik. Eta tristea da, ez? Azken finean bakarrik goi maila saltzen baldin bada eta bakarrik lasterketa honenak zaintzen baldin badira, ba, Arrobirik ez da egongo, eta ni bintzatzen zurretan, ba, lasterketa txiki eta talde txikiekin, erabat ados nator, eta iruditzen zait, orain, turrean laguntza eske etorriko dira, ba, bide gurutzeetan eta segurtasuna mantentze aldera, baina tira, ba, laguntza eman dezatela aurrena, herri mailako klub guzti hoiei, ze benetan Arrobia baldin badago hoiei esker da. Bueno, gero ere hor, esaterako gehiago kaso iparraldean, ez, Eslovenia eta horrelako herrialdeetan ikusten da oso goiz lehertzen direla txirindulariak, gure kasuan egia da pixka gehiago kostatzen dela, ez dakiten Arrobiko apostuagatik edo hemengo geologiagatik edo ez dakit geografiagatik edo ez dakit zergatik izan daiteke hau. Bueno, nik uste kulturala ere badela, ez? Hemen azken finean gazte mailako lasterketak nik esango nuke neurtuak egiten direla, ez dira oso lasterketa luzeak, ez dira oso gorrak, kultura handia dago txirindularitzan eta zentzu horretan gazteak zaindu egiten dira. Gehiegi zaintze ote diren edo ez, hori beste kontu bat izango da, ez? Baina egia da, ba hemen oso arraro litzatekeela 20 urterekin euskaldun bat turra irabazten ikustea, ze besteak beste, ba, 20 urterekin oraindik 100 kilometrotik gorako lasterketak apenas lehiatzen ditu,
eta argi dagoa beste herri batzuetan bagian apostua lehenagotik egiten dute, eta tira bai batzuk 20 urteekin lertuko dira, baina bidean beste asko gelditzen direla iruditzen zait. Bueno, eta guztia honoski, ba, urtengo turra Bilbon hasiko denaren aitzakipean, zenbaterainako garrantzia du zure ustez, ze urten turra, ba, bueno, Bilbon abiatzeak eta lehen hiru etapak Euskal Errepidetan izateak? Bueno, ba, horre ez dakit zapore gazi gozo daukat, ez, lehen aipatu dugun kontu horregatik, azken finean turrek hartzeko sekulako baliabideak erabiltzen dira, baina gero gazte mailan lasterketak edo txunori taldeak zaintzeko, ez, orduan hor alde batetik, ba, kiston ilusio egiten dit, turra Euskal Herritik ateratzea, baina beste alde batetik, ba, amorru ematen dit, ba, ez dakit, herri mailako ba, talde eta antolatzaile horiek ez laguntzea, nola baita ere. Orduan, bueno, zapore gazi gozo hori, pixka talde batera utzita, ba, argi dago Euskaldunontzat oso oso berezi izango dela, ez? Turra Euskal Herritik ateratzea, hiru etapa izango ditugu, Bilbo, Donosti eta Baionan, eta bueno, guretzako ba nik uste aukera hori baliatu behar dugula, ba gure ikurrak mundu mailan erakusteko, azken finean turrak zerbait baldin badu, ba hori oihartzuna da, sekulako turismo kanpaina izugarria dela, ez? Bai, azkenen bueno, mundu mailan ikusienetako bat den ekitaldia da, eta nik uste baliatu egin behar dugula aukera hori, ba gure ikurrak mundu mailan erakusteko eta hemen herri bat badagoela erakusteko. Bueno, ba urten turra bukatzeko nola eta nondik bizituko duzu? Ba, Euskadi Irratian aritzen naiz, esateri bezala, orduan ba bertatik jarraituko dut. Asteburutan ez naiz bertan izaten, orduan Bilbo eta Donostikoa bai, bertatik berta errepidean ikusteko aukera izango dut, eta gainontzekoak ba telebistaz. Eta bestela baduzu ohiturarik errepidetara gerturatzeko? Bai, bueno, asteburua izaten denean Pirineotara gerturatzeko bai ohitura izaten dut, eta egia esan oso desberdina da, ez? Lasterketa barrutik edo kanpotik bizitzea. Baina tira, gazte mailan ere joaten nintzen, ba bueno, bertara ba pixkat lasterketa jarraitzera, eta orain ere ba aldela familia eta lagunekin gertatzen gara. Ederki. Ba, Mikel Astarroza, placer bat, mila esker, gurean izateagatik, ea tur poli bat ikusten dugun, giroa baina politiago behintzat, eta ja, guztio gozatzen dugu, mila esker. Eskerrik asko zuei. Jo. I could guide in the dark, I see you calling my name. I hear you shouting, hear you calling, but it's not the same. Every word that you are throwing right into my back doesn't matter to me, cause I'm keeping my track.